Hondarbiko udalak ondo erantzun dio pandemiaren urteari. Egoera berri honek hankaz gora jarri dizkigu hainbat aurre ikuspen. Alde horretatik, Hondarribiko udalak bere lehentasunak berraztertu behar izan ditu eta egokitu eta horren arabera jokatu du. Beti ere, herritarren bide lagun izan nahian. 2021 urterako ere, halaxe ikusten dugu gure ibilbidea. Egoera bereziari, modu berezian erantzun nahi diogu. Eta horretarako, 3 ardatz nagusi hartu ditugu. Lehenengo ardatza pertsonak eta familiek osatzen dute. Bigarrena da, Hondarribiko ekonomia suspertzea. Eta 3. izango litzateke udal zerbitzuen eskaintza hobetzea. Martxoa eskioztik udalak ahalegin handia eta berezia egin du osasun agintari eta lagunekin batera eta bertako osasun agintari eta langileekin batera bat egiteko eta haiekin batera saria osatzeko. Ahalegin hori egin denean, bai jaso dugula etengabe ze Hondarribiko jendeari buruz, ze datu sortzen ziren, baita ere ze behar sortzen ziren eta udalak nola lagundu zezakeen, esate baterako itsasetxea erabiltzeko momentuan edo hostaldi erabiltzeko momentuan, kasu horietan guztietan laguntza eskaini du. Eraberian, bai San Gabriel egoitza, Kaser Beterran eta Oliaspe Fundazioarekin ere harreman estua izan dugu. Beraz, alde horretatik udalak osasun egoeraren jarraipenari kasu handia egin dio. Eraberian, ikastetxeetan sortu diren egoera berriei ere erantzuteko ahalegina egin du. Adibidez, mugikortasun ikuspegitik sartu irterak, nola hobetu zitezken aztertzen, edo norbaitek digitalki ikasketa jarraitzeko zailtasunak baldin bazituen, horretan ere laguntzen aritu da udala. Herritarren jokabidea martxo eskioztik oso jokabide gizalegekoa eta egokia izan da. Herritar gehienek etorri diren arau, berri, askotan kontrasanezkoak, horiek betetzen saiatu gera eta Hondarbian esan daiteke ondo bete ditugula. Horretarako udalak 2 bide nagusi erabili ditu, bat komunikazioa eta etorri diren albiste, arau, dekretu horien jarraipen modura, bai bandoak, bai webgunearen atal berezi bat antolatuz, bai bestelako sare sozialetako komunikazioak erabili ditu. Eta hor, bereziki nabarmendu nahi nuke udaltzaingoak egunez egun egin duen lana. Zalantzari gabe, ertzaintzarekin lankidetzan, eta hor, esan dudanean herritar gehienek jokabide egoki izan dugula, aipatu daiteke, esate baterako, 10 hilabete hauetan, 228 espediente ireki direla jokabide desegokiagatik. Iruditzen zait, kopurua handia izanagatik ere, ez dela herritarren artean joera nagusia. Martxoko lehenengo aste horietan ikusirik nondik nora zetorren, itxian gelditu beharra, harreman sozialetarako guneak itxi beharra, kasino zarra esate baterako, udalak hainbat lan jarri zituen martxan. Eta bata izan zen adineko pertsoneekin harremanetan jartzia. 70 urtetik gorako hondarbitarrekin hitz egin zen, deitu intzitzaien. Eta hor eskertu behar dut, bai gizarte zerbitzuetatik egin den lana eta baita beste udal teknikari askok eta udal langile askok egin dituzten deiak. Ze horrek eman zigun egoeraren argazki bat. Inon horrekin batera, ajola handiko izan da, osatua dugun gizarte saria. Eta gizarte saria esaten dudanean da, Gurutze Gorria, Caritas, Nagusi Lan, erakunde horiek eta elkarte horiek asko laguntzen digute, eta elkarri asko laguntzen diogu jendearengana hobeto iristen. Orduan, zentzu horretan, bai elkarlan hori eta gero noski udalak egin duen diru laguntzen kudeaketa
idea bat egiteko, aurreko urtekoa bikoiztu eginda, horrek lagundu egin dio Hondarribiko hainbat jenderi babestuago sentitzen. Garbi dagona da, honek ere jarraitu egin behar dula. Hondarribiko udalak beste administrazioek egiten dituzten lanak kontuan hartuta, diru laguntza zuzenak finkatu ditu, herriko autonomo eta enpresarientzat, eta egia esan 250 enpresatik gutxi parte hartu dute tramitazio horretan. Hondarribiko udalak beste erabaki batzuk ere hartu ditu. Esate baterako, jarduera ekonomikoa bultzatzeko eta sustatzeko, erosketa bonoen kanpaina nabarmenak egin ditu. 300.000 euro jarri ditu, alde batetik 150.000 turismoarekin lotutako zerbitzuak sustatzeko, eta hor ostalaritza ere hor dago presente, eta beste alde batetik dendari edo merkatarien bono dendak, esan dugun programa ere, 150.000 euroen bidez lagundu du, hain zuzen ere herriko bizitzan eta bizitza eta jarduera ekonomikoan eragiteko. Oraingo egoerak terrazak ezinbesteko egin ditu hainbat establezimendutan. Eta hori dela eta 2020 urtean terraza hoien erabileragatik ez da tasarik kobratu. Kobratu ez den bezala beste tasa bat. Hain zuzen ere ura eta hondakinak hoien bilketagatik eta ura eskaintzagatik itxita, establezimenduak itxita egon diren garaian ez da hori kobratu. Eta horrek ere laguntza modu bat suposatu du. Beste alde batetik, ekintzailetza eta herriko dendari eta merkataritza modernizatzeko diru laguntza bat ere indarrean jarri dugu. Eta 17 partaide izan dire diru laguntza deialdi horretan, eta 60.000 euroko diru laguntza kopuru bat osatu du. Ez da kopuru handia, bai bada aurreko guztiak osatzera datorrena. Horrek esan nahi du bidean ari garela. Hoiek neurritako batzuk izan dire. Garbi dagona da aurrera begira ere horretan sakondu behar dugula. Egia da martxo, apirila, maiatzean, galdetu izan baligute urte bukaerara nola iritsiko ginen horri dagokionez, segurazki pesimista eta eskorragoak izango ginela. Kasu honetan, bai esan dezakegu, ja urtea bukatuta, urteko kultur programazioaren egokitzapena egin dugula, ez dugu bete aldez aurretik finkatuta zegoena, bai saiatu gera aldez aurretik hitzartutako guztia egiten. Eta noski orain eskatzen dituen baldintzen arabera. Hau da, distantziak errespetatu, segurtasuna, bai neurri higienikoak ere errespetatuz, eta horretan bai esan dezakegula, pandemia garaian ere kulturak lagundu egin digula. Bai bizitza pertsonalean eta bai sozialean ere. Gero bestalde batetik Euskaraldiare izan dugu, eta Euskaraldiarekin Euskaraldi berezia, bigarren aldia izan da, berezia izan da, Hondarbilak ere horri erantzun egin dio. 1.800 pertsonak eman dute izena. Eta beraz, zentzu horretan bai esan dezakegu, ez bakarrik bizirik, baizik eta euskararekin dugun atxikimendu horreri, beste bultzaldi bat eman diogula. Beste alor bat, jaiak izango lirateke, eta jaien eremuan hor bai sumatu dugula, bai auzokako jaiak, bai jai nagusiak, moldatu behar izan ditugula. Eta horretan, bai nabarmendu nahi nukela, urtez urte jarduerak prestatzen, proposatzen dituzten hainbat eragileren kolaborazio zintzo eta errespetuzkoa. Eta hori behintzat nabarmendu nahi nuke bai. 2020 urtean esan dugun bezala moldaketa egin behar izan dugu eta egokitzapena egin behar izan dugu. Beraz, ezinezkoa da esatia 2019 bukaeran genituen aurreikuspen guztiak bete ditugula. Hori ez da horrela. Ez Hondarribiko udaletxean, ez beste erakundetan, eta segurazki ez da gure bizitza pertsonalean ere. Beraz, alde horretatik lehentasunak
bermoldatu behar izan ditugu, egokitu egin behar izan ditugu, lehentasuna handia eman behar izan diogu, orain arte, aipatu ditugun, ardatzoiei eman behar izan diegu, eta hemendik aurrera ere eman beharko diegula ziur gaude. Eta bestetik, hainbat moldaketa egin ditugun honetan, hainbat kontu atzeratu intzaizkigu. Gero gainera, aurten berezia izan da, plan orokorraren, hirigintzaren alorrean ari naiz, plan orokorraren kontrako sententzia bat izan dugula. Horren aurrean, azkar erreakzionatu dugu. Eman dugun lehenengo pausoa izan da, kasazio rekursoen bidea jotzia, horretara jotzia. Eta horrek bere bidea egingo du. Baina hori bezain azkar, ibili gera, beste erantzun indartsuago bat mahai gainean jartzeko. Eta hori da hain zuzen ere, plan orokor horren tramitazio berria. Plan orokorra berez tramitatzea oso bide luzeko lana da, ja uztailetik hasi ginen horretan. Bai, herritarren parte hartzea ziurtatuko duen lehenengo fase horrekin, eta hori lehenengo hiruhilekoan ikusiko dugu 2021 urtean zehar, eta baita ere ingurumen, ebaluazio eta horrelako lanetan. Beraz, alde horretatik bideratu egin dugu. Bideratu dugun bezala, ez agian nahiko genuken abiaduran, bai pauso sendoak emanez, etxe bizitza publikoaren lana. Hain zuzen ere, presa bat eta bi, horiek izan ditugu izpide azkenek urteotan. Ze egoera dugu kasu horietan. Alde batetik, presa bi, hau da Jostaldi ondoko etxe saila, horrek bere bidea egiteko pauso gehiago eman ditu. Momentu honetan, sustatzailearekin, Visesa enpresa publikoarekin, harremanetan ari gera, eta eskatu diegu xehetasun azterketa egokitzea gaur egungo egoerara. Pentsatzen dugu, urtarril bukaerarako izango dugula erantzun bat. Presa baten gaia korapilatu intzaigu. Guri korapilatzea minon, esan beharra daukat, Visesarekin adostua genuen hitzarmena, bete ezinik gelditu dela Visesa, arrazoi geoteknikoengatik. Lanketa horretan ari gera, eta lanketa horretatik etorriko da presa bat esaten dugun eremu horretarako etxe bizitzen promozioa. Ez da etorriko guk nahi genuen aparkalekuarekin batera, segurazki. Bai etxe bizitza publikoen promozioa. Berez mugikortasunarekin beste alor gehienetan gertatu zaigun bezala, COVID-aren aurretik eta COVID-aren ondotik ere hitzen beharko dugu. Guk bagenuen eta badugu hiri mugikortasun plana, hori onartua dugu eta hori da gure liburua, gure erreferentzia nagusia. Baina egia da, pandemiaren garai honetan egokitu behar izan ditugula, zenbait neurri azkar hartu behar izan ditugula, bai nolabait esateko planean jasota zeuden batzuk eta beste batzuk ez. Ekintza puntual horiez aparte, bai mugikortasun mailaren proposamenez eta bai, aipatzen nuen bezala, planean jasota dagoen bezala, beste pauso batzutan hasi gera. Esate baterako, Hondarribia mugitzen ari da sentsibilizazio kanpaina egiten aritu gera. Beste alde batetik, Hondarribia 30, hau da, 30 kilometro orduko hirigune bihurtze lan horietan aritu gera. Oinezkoentzako lehentasuna markatuko duten hainbat eremu ere finkatzen ari gera eta proiektu batzuk lantzen ari gera. Esate baterako, Ama Guadalupekoa lehen hezkuntzako ikastetxeek ematen duen Vitoriano Juaristi kalean, hor esku hartze bat egiten ari da. Beste alde batetik, Talaia Alai proiektua, bai Talaia izenak dion bezala Bordari ingurura hurbiltzeko ordenazio berri bat. Horretan ari gera, hoietan ari gera, beste proiektu batzuk ere hortxe ditugu, Bidasoa etorbidea esate baterako. Eta Bidasoa etorbidean beti ere esango dugu oinezkoak, txirrindak eta gero ibilgailuak. Eta hoietan ere ari gera, beste hainbat proiekturekin batera. Herriko obrak aipatzen ditugunean edo interbentzio handiak aipatzen ditugunean, azken urte honetako eta segurazki azken urteotako
obra nagusi bati buruz hitz egin behar dugu. Hain zuzen ere, Iger itsasargira farolera dijoan eta faroletik datorren errepide horretan, hor goitik bera datorren eta jasogabea zegoen uraren, mendiko uren bilketa proiektua da. Egia da, 14 hilabeteko proiektu bat dela, 2019 urtean hasi zela, 2020 urtean zehar hortxe ari dira eta aritu dira lanian buru belarri, eta 2021 urtean, espero dugu, lehenengo hiruhilekoan bukatuko da. 2.300.000 euroko proiektu bada, denok ikusi dugu eurite eta uholdeak ere sortzen zirela hor, eta lehenengo fase hori obra nagusi bada. Esperantzaz betetzen gaituen beste zerbait ere badugu, bai ura agentziarekin, bai foru aldundiarekin, mankomunitatearen bidez, txingudi zerbitzuaren bidez, bigarren faseari ekiteko ere badugu, bai akordioa, eta hori 2021 urtean zehar zehaztuko da, bai lizitazioaren bidez, eta problematika horri erantzun global bat eman diogula ikusi ahal izango dugu. Nire azkeneko hitza elkartasunezkoa da. Elkartasuna eta hurbiltasuna. Norekin, itxian, ezagunen artean, galera izan duten pertsonekin. Zuetako batzuek galdu ituzia pertsona oso hurbilak. Eta gaitzaren ondorioz edo bestelakoen ondorioz. Minon horrek elkartasuna merezi du eta behar du. Beste alde batetik elkartasuna merezi dute bakarrik dauden pertsona horiek. Ta naiz eta gure harreman sareak senduak izan, beti badire gure artean bakarrik daudenak. Eta horiekin ere elkartasuna behar dugu. Eta elkartasuna nola ez? Lana galdu dutenekin. Edo lanean zailtasun handiak dituztenekin. Beraz, gure hitza elkartasunezkoa eta ahalik eta hurbiltasuna handiena. Mila esker zuen arretagatik eta zaindu zuen buruak.